Euskal Herria Bilduko 3 parlamentari bildu gara, EAJ-ko ordezkariekin, alde batetik Peio Urizar, bestetik Xabier Arraiz eta Hirurok, eta oso giro honean garatu da bilera, beraien proposamenak aurkeztu dizkigute, eta gelditu gara hurrengo egunetan, bihar bertan, garatuta bidaliko digutela gaur egin duten aurkezpen orokorra. Bion aldetik argi gelditu da, hau izango dela bilera saio baten lehena. Beraz, ikusten dugula badagoela sakontzea hainbat puntutan. Lehenengo begirada batetik ikusten dugu adostasun zabalak egon daitezkeela, eta bai EAJ-ren jarrera eta bai EH Bildurena da sakontzea gai horietan eta adostasunetara heltzea. Beste alde batetik ikusten dugu hainbat arlotan ezadostasunak egon daitezkeela, eta beraz horrek eskatuko digula ahalegin handiagoa bi aldeetatik beharrezkoak diren adostasunak lortzeko.